Bueno, ba, eskerrik asko etortzeagatik, zaudenei. Aste honetan zehar mugikortasunaren astea ospatzen da, ospatzen ari da, eta igandean zehat hilako getabian, bakotxerik gabeko eguna ospatuko da. Ala eta guztiz, mugikortasunari dagokienez, 2013 ez da urte ona izan hemen Bilbon, ez da. Urte hasi zen Metro Bilbaon zerbitzu murrizketekin, nasetan itxaronaldia handituz. Aurreko zuzendaritza sozialistak hartutako erabakiaren ondorioz, garraio publikoaren sustapenerako politikan atzera pausu bat suposatu zuen erabaki honek. Ostean Bilbako udalak ere murrizketa politikaterekin bat egin zuen eta Bilbousera heldu ziren esandako murrizketa horiek. Hain zuzen, Bilbobuseko 8 lineetan. 11ean, 13an, 18an, 26an, 40, 48, 62 eta 76 lineetan. Gainera 2014 urterako ere proposatzen dira beste bi linea gehiagotan murrizketak ere. Eta ezin dugu aintzat ez hartu Bizkaiko Foru Aldundian Bizkaibuseko linien proiektu berrian, Santa Marina ospitalera doan linea, eta baita ere, Artzandara doan beste linean, desagertuko direla. Bestaldetik, urrengo astean, udal gobernuak aurkeztuko dituen udaltasak eta zerga proposamenak eztabaidatuko dira, eta honen inguruan, hainbat proposamenak aurkeztuko dugu. Hain zuzen, Bilbobusen edo mugikortasunaren arira, joanaldiko txartelare presioa berdin geldituko da, baina kreditrans eta barik eta txartel sozialaren tarifek KPEA baino gehiago igoko dira. Eta hau ekiditzeko EH Bildutik hainbat zuzenketak aurkeztuko dugu. Bilbobus zerbitzuan beste zuzenketa bat aurkeztuko dugu, eta tarifa berriak proposatuko dugu hain zuzen, hileko abonamendua, superberrogeita marra eta gazte abonamendua. Eta baita ere, txarte sozialari dagokionez, kolektibo berriei zabaltzea proposatuko dugu ere. Bestetik, garraio publikoa lehenetzi, garraio pribatuaren aurrean, eta mugikortasuna murriztea hildo harturik, jarraituko dugu, tauaren 15 minutuko doakotasunaren aurka egoten. Baitare, udalbatzarrerako, mugikortasunarekin lotuta dauden beste bi proposamenak aurkeztuko dugu, eta lehenengoa, zeinbat Eliza doainek dituzten pasabide lagapena, bertan bera geratzea eskatuko dugu, eta baitare, hainbat hotelak, 22 zehatz, dituzten pasabide horiek doakoa direna baita, lagapen araudio bardean kokatzea eskatuko dugu. Bigarren proposamena, biziz-bizi txirrindulari elkartarena da, eta bertan, bizitegi gunetan abiedura 50 km/h murriztea, eta beste bidetan 50 km/h limitea betearaztea proposatuko dugu, bizikletaren erabilpena sustatzeko. Eta, vertikalean eta horizontalean seinaleztapena duen kalesare bate osatzea proposatuko dugu, eta, oinezkoen eta txirrindularien mugikortasun segurua eta eraginkorra errazteko neurriak martxan jartzea eskatuko da ere. Azken finean, EH Bilduk mugikortasunak eragiten dituen arazoei aurregitea urte osoan lehentasuna izateko proposamenak aurkeztuko ditu udalbatzar honetara, eta honen inguruan egiten diren hainbat jardur eta proposamenak ez daitezela izan aste bateko marketing kanpaina. Eta bukatzeko, asko behintzat arreta deitu digun gauza bat dena aste honetako ekitaldien artean, Bilboko udalak txikiteroi Bilboko ibiltari saria eman dotzie. Eta uste dugu sari honek zer ordezkatzen duen eta mugikortasuna eta alkoholaren edatea balotzaren inguruan gogo eta serio bat egin barko dela uste dugu. Erakunde publikotik islatzen ari den mesua, edo mesu zuzena, ote den zalantzan jartzen dugu ere, ez da.
aberre, ba, bueno, zer saritu nahi duten errekonozimendu honegaz. Eta hori da guztia. Orain Elena gongo da, eta gero, ba, galderaren bandai baduzue, ba, hemen egongo gara.